Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, ongi etorri bigarren kafera ajerik bai, atzo ospatu ziren 2024ko musika bulegoa sariak Iruñeko La Central aretoan. Eta badakit asko ordu txikiak arte dantzan aritu zirela. Jo, beste sarik banaketa bat eta gu sari gabe. Euskal Herriko musika bulegoak urtero euskal artistek, taldek edo proiektuek egin edo ekoitzi dituzten edo horiek protagonista dituzten musika panorama proiektu esanguratsuenak aintzat esten ditu sari hauekin. Aurtengo edizioan guztira 11 sari banatu dira, inolako kategorizaziorik gabe. 8 epaimai profesional batek eman ditu, bat Etxepare Euskal Institutuak, beste bat EHMB-ko zuzendaritza batzordeak ematen duen orezko saria eta edizionetako berritasuna publikoaren saria. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da, kafe bat, musu bat, benetako begirada. Larrosaz, josiak, gure izara tabularrak. Ohiko sariak Basoan, Bilbao Sinfonieta, Ibilbedi, Izaro, Janus Lester, Rudiger, Zetak eta Irati filmaren soinu bandarentzat izan dira. Euskal Barrok Ensemblek berriz Etxepareren saria jaso du, euskal musika nazioartean zabaltzeko egindako lanarengatik. Gordiskak berriz ohorezko saria jaso du, euskal musikan egindako ibilbidagatik eta egindako ekarpenarengatik. Eta esas elkarteak berriz publikoaren saria jaso du aurten, berritasun hori da musikaren zalek artistari botoa ematen diotela. Penelope. Aurpegian bi zauri ditut. Zuk bezala josten dut egunez. Eta gauez desegin. Eta sari banaketak aipatzeak aitzaki ematen dit gaurko lehen efemerideaz hitz egiteko, izan ere gaurko egunez, baina 1929an Oscar sariak banatzeko lehen ekitaldia egin zuten Hollywoodeko Roosevelt hotelean, Los Angelesen. 12 kategoriatako sariak banatu zituzten ekitaldian, baina etzen sorpresarik izan, irabazleak 3 hilabete lehenago iragarri zituzten. Eta ez zuen saririk lortu, baina handik ibiliko zen ziur nago Henry Fonda, Amerikako Estatu Batuetako zinema eta antzerki aktore entzutetsua, hainbat Oscar sariren irabazlea. Fonda gaurko egunez jaio zen 1905. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I wanna live. Zinemarekin jarraituz gaurko egunez 2002an estreinatu zuten Star Wars bigarren atala, klonen erasoa filma. George Lucasek zuzendu eta Ewan McGregor, Hayden Christensen, Natalie Portman, Ian McDiarmid, Christopher Lee eta Samuel L. Jackson aktorek antzeztu zuten. Badakizu film horietako ezaugarri nagusitako bat laser ezpata edo argi sableak direla, ez da inigo? Bai, eta nora nahi duzu iritsionekin? Aurrengo efemeridera, nora bestera. Izan ere, 1960ko maiatzaren 16an, hau da gaurko egunez, historiako lehen laser izpia garatu zuten Hughes ikerketa laborategietan, Kalifornian. Flash lanpara batez ponpatutako errubi arrosazko kristalarekin egin omen zuten. Eta laserrak argizpiak dira, ezta? Ba gaur maiatzak 16 argiaren mundu eguna da.
Pentsa, UNESCOk dekretatu zuen egun hau argiak gizakiengan dituen ekarpenak ezagutzeko helburuarekin. Gamma izpitatik hasi eta irrati uinetaraino argiaren espektroak ezagutzak garrantzitsuak ematen dizkigu unibertsoaren jatorriari buruz. Eta sekulako garrantzia du medikuntza, nekazaritza, energia eta kultur ondarearen babeserako. Eta artean izan duen eragina. Argirik gabe zinemarik ez, argirik gabe margolanik ez, eta argirik gabe argiari buruzko euskal kantarik ez. Izaroren argia, Mikel Urdangarinen argia, Iker Laurabaren argia, Julen Alonsoren argia, Pekiren argia heldu da, Insomniaren argiak gara, edo Makonaken tabernako argiak. Eta poemak Xavier Montoyaren argiak itzaltzen direnean aurpegia aztatuz irribarre egin dut, badakit eta aurrerantzean argia ez dela zuri gaiztoko oroipen bat besterik izango. Edo Amaia Lasaren itzaltantolak beti ertzartan ezin haunditurik, ezin zabaldurik, argia ezin sorturik jarraitzen zuen. Ez emakume, ez ama, ez eme, ezin izanik. Goizean lanerantz nindoala, gaua erretiratzen hasiatzen, eguzkia algitzen zela, argiak onak dira, jakin nahi nuke, nola, jakin nahi nuke. Baina batzuetan argirik ez eta dena da iluntasuna. Dozena bat emakume baina gehiagok David Copperfield magoari sexu erasoak egitea leporatu diote. Gainera, emakumen erdiek diote adingabeak zirela erasoak jasan zituztenean. Eta gehiago, Alain Sartre zinema ekoizle frantziarraren sexu erasoak salatu dituzte 9 emakumek Kanko jaialdiaren irekiera egunean plazaratu dituen, El aldizkariak plazaratu dituen salaketan. Eta baita gurean ere duela egun batzuk launeskak salatu zuten futbol entrenatzaileak sexu abusuak egin dizkiela. Barakaldon, ertzaintza jakinarazi du gizona ikertzen ari direla sexu askatasunaren aurkako delitoak leporatuta. Eskerrak albiste hauek sortzen diguten haserrea baretuko didan irratsaio honek. Hori bai, kaleetan, manifestazioetan, elkarretaratzen, ikusi nahi zaituztet gero, Gu bitartean horrengo 2 ordua goxatzen saiatuko gara. Arkakusu izango dugu gaur gurean. Urduri omen dago, gaur arratsaldean gertatuko den zerbaitekin. Urduri ni nago bai, ze ez dut maite dutik ekarri. Hasi pentsatzen, maite dute zabaukazu orduan. Bai, baliteke. Akaitz Sarasolak erleak eta loreak dakartza gurera. Ez di pixka bat dakar gure kafearen zategian, edo maite dut bat? Eta musika bulegoak sarien inguruan ariko gara Iker Gurrutxaga lankidean izan zen eta ziur gauzatxoa kontatuko dizkigula. Eta sarituen artean esas emakumeen sarea izan da, Ane Legarreta orkestra zuzendaria izango dugu gurean. Aizue, maiatzak 16 ditu gor eta osteguna da, ongietorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Goiuri esnatu! Ez nago ondo. Ai, ama! Zuekin entzule zareten oie, Goiuri ez eizarandia egunon, Goiuri egunon! Egunon Altza burua, eostuna etortzen bare. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 782 du, maiatzak 16, goizak 10 eta 16 izango dituen zuzen ere 6 segundu barru, eta gu hemen 2, baina horrengo 2 orduetan zuekin bat egiten badugu, 4 izango ginateke. Eta horri gehituko bagenio bigarren kafea, 1 eta 2 kafe, guztira 6.
Bida, asmatu zenuenetik, mikra zela, ez dakiz zeren milarena, zaude, matematikoki jasan ezin. Jasan ezin, dena ondo. Entzuleo, kongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Arratxaldeko zazpiak ormazurien artean hasia naiz hitzauek zuri idazten ea ez dudan ezer ere itxaroteak, egunak, asteak, hilabeteak. Astelengoizak taldearen, ez da talde Oiartzuarra dela, esan dezakegun, esango dugu, ez da Oarsoaldearra dela. Ez da ziurnik denak Oiartzuarrak diren, Oiartzun, Renteria. Ez jarri etiketarik. Etiketarik gabe. Astelen goizak taldearen astelena kantuak gaurko ostegunerako, ze batzuk nahiko astelen dute gaur osteguna. Ego, Juri? Bai, baino ez... Zaurian ez dute ala arrastak ebili behar. Ez, esan nahi dut, jendeak esaten duela astelena duzu, eta orokorrean horrek esan nahi du, ibili zarela parrandan, edo gaiztakerietan, edo biurrikerietan, nik astelena, astelena izan, enioke izen hori jarriko, ninago patxal. Ai, patxal zaude. Bai, patxal nago. Eta orduan, horixe, baina ez da atzo parrandan ibili nintzelako. Ni pixkat bai. Zer, pixkat ibili nintzela parrandan? Ni pixkat bai. Ah, zu bai? Ni. Atzo parrandan nintzen nuen? Zondotani. San Isidroren gatik? Ez, horra maiketako egin nuen. Ah, eta parranda zea itzakiarekin? Gero egun oso lanen ibili nintzen, eta bueltaka, eta aurrera tatzera, eta lagunekin terapia pixkate egiteko geratu, eta terapia pixkate... Luzatu? Bai. Ondo. Ondo ba? Bizitza. Balduzu maite dut, Juri? Duela 5 minutu etzen nuen, baina ez da gitoren baduzun. Nik badaukat, Bale, borduan botazuk. Maite dut ez bikoitza daukat. Inigo. Bueno, minus eta minus plus. Hori da. Beraz, bota. A ber, ez dut bat ere maite, orain, botilek tapoia erdi itxatxita geratzeko asmatu duten sasi jasangarritasun ekologiko eta mundu salbatzailea den neurri hori. Hori da, barkatu, mierda bat. Horrek orain behar ditu hashtagak, eta hashtagak lirateke mierdare bai. Ados nago ditu. Erotin algea. Bueno, pentsatzen dut ikertuta egongo dela, ez? Bestela tapoitxoak lurrera botatzen ditugula, edo itxasuan amaitzen dutela, pentsatzen dut egongo dela arrazoiren bat, baina niri ere zaizkitu uzat. Claro, eta soluzio izan beharrean ur disposatzailea jartzea leku askotan, eta gukure kristalezko edo plastiko iraunkorrezko botila edo danakoa hori eramatea, jarri diogu olako sistema itxaskor bat tapoiari ura datean tontuak eman dezagun. Ados nago zurekin, inoga zazabatu nirekin? Baina pixka saltxan nahi nun. Pixka ez da bai da. Ezin dizut... Gure txatean norbait ez dago nere kontra. Ez da baiatzeko gogoa daukat. Baina uste dut orokorra dela zure iritzia. Nik tabernetan ikusten dut jendeak esaten duela. Ai, burrukan ibiltzen dira horrela eta jende ez dago pozik. Sistema ondo txarra egin dute. Badaude ur botilatxo batzuk, plastikozkoak, ez da ur markakoak diren,
betidanik izan dutena tapoia hola flexible. Txap, izteko. Bai. Horrek, nolabait, usten izura daten pertsona normal bat baizinen. Bai. Beste hauek ez. Diote hemen txatean ados nago Inigo. Inigo ketzuen hori nahi. Nahi dudala... Kontrakoa. Kontrakoa. Txema solanak esan dugu, unon ekipoia, eta plastikozko tapoiak pegatuta geratzea honen inguruan, zer, Txema, zer, hori nahi du nik jakin, zer, zein da iritzia. Baina Txema solanak esan doi pasatzei zeura dateatik. Hori da, nire maite dut ez bat, eta bestea, eta sentitzen dut hemen ikual, nire kontrago agertuko zarete, baina nahiko modan jartzen ari da, emotikono bat, WhatsAppez bialtzen dena, besarkada bat irudikatzeko. Bai. Oso besarkada hotza iruditzen zait. Gainera grisa da emotikonoa. Gris urdinska bat, nik hasieran enun ulertzen besarkada zela. Bai. Pixka tetriko eta guzti egiten zait. Jo, baina... Bai, niri ere emotikon hori etzai gustatzen, hasieran enuen ulertzen. Osa, ikonoa ikusita enuen ulertzen. Gero kontrolatu nintzen besarkada dela. Baina, ze beharrezkoa den besarkadaren emotikono bat? Bai, behar dugu bat, baina bazegoen bat nahiko polita. Ez dago. Bai, nik besarka bezala ikusten nuen. Ez. Ja, hau, horrentxe bial dut talde batera. Hor Julenekin dagoen. Bai, izatez, zu jartzen baduzu emotikonen bilatzailean besarka da, hau agertzen zaizu. Hori za, besarka bat. Inigok dio, aurpegi txoa, musu gorrituta, eta dauzkala bi esku hemen horrela, aurpegiaren aurrean. Hola. Esango jazuzuk hemen inmobiliaria baten maketa, eraikin maketa edo urbanizazio maketa bateko pertsonekin egindako besarkada baten emotikon horrek, zilegitasunik duen gure bizitzetan berorik transmititzeko. Orduan, proposatu ze beste erabili besarkada irudikatzeko. Bialdu izut, hori oso polita da? Besarkada goxo bat? Ez da besarkada, ez. Beha, Txema solanak esan du, kakazarra ardoko pano beto. Ura ere ardoko pano beto. Eta Julen Goikoetxeak hemen idatzi du, pentsazazue, herri txiki batean, zenbat kosta zaigun zertako zan jabetzea. Ez dut ulertu. Tapoiarena. Bai, delay. Pentsatzen nuen emotikona besarkadarena, eta izu, herri txikietan ere besarkadak ematen dira. Julen Goikoetxeak besarkada ondo askoak ematen ditu. Bizkarreko majo-majokin ere. Bai, da. Goiure zeiza, zein da zure maite duta? Ez daukat maite dutik. Ez daukazu maite dutik? Ez daukat maite dutik. Venga, nik asmatuko du zure maite duta. Venga. Maite duzu... Triste zaudenean da erdipatxal, norbaitek esaten dizunean, kroketa! Bai, horrek esan nahi du, gero kroketa. Gero kroketa jango du. Vale, ya está. Hori da nere maite duta. Nere maite duta da, hori da. Triste zaudenean norbaitek esaten dizunean kroketa. Hori nire kasuan, pentsatzen dute beste norbaitek maite balin baitu, ez dakit, tximeletak, baze politxa, ez? Triste zaudenean, joatea eta esatea, venga, bazen tximeletak ikustera, bazen tximeleten bila. Tximeletak ez, baino, erleak eta loreak badakartza, nola baite izpide gure horrengo kolaboratzaileak. Ez dakit ez tiekarriko zuen. Bueno, galdetuko diogu. Segituan agurtuko dugu. Goizeko 10:24 minutu bigarren kafean zarete, segituan aurkeztuko dizuegu, Akaitz Sarasola. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez. Laizter arte batekin agurtu genuen azkeneko Akaitz Sarasola eta tira, inbeste denborare ez da pasa berriro gurean den arte. Eta gainera, nik aurrekoan uste dut aipatu nuela, nire zuaitz gustokoenak edo behintzat gustokoenetakoak badirela, bai artea,
eta baita olibondoa ere, eta akaitzek alaxe ekarri du gaur. Bueno, olibondoa ez izango gaiaren erdigunea, baina olibondoak, erleak, loreak, giro hauetan ibiliko garela bintzate, ikusiari izan dut, gidoiari edo, akaitze bialtzen digun eskematxo hori erreparatuz, nahiko lan izan dute bere letra ere interpretatzen, mediku izan zitekeen, baso zaina espalitz, baina tira, hola gartatu da, hola sortatu da. Akaitz, egunon? Egunon. Nahiko txukun elotzen da, Bueno, askotan esan ditea, ene letra ez dela hobena, eta horregatik kontuatu bari mazea horregatik da maiuskulas idatzita. Bai, eskertzen da, eta alare... Hitz batzuk, bai. Bueno, aizu Iñigo, zure ere ez da kaligrafiarik finena. Badakizu uste dute izan duela nire ogibidearekin lotura. Alegia, prentsa idatzian gehiago jardun nuen urteetan, nik joera izan dut beti norbait entrevistatzerakoan zuzenean ere apunte batzuk hartzeko. Naizte igual grabadora jarri, esaten ari zena apuntatzeko. Eta askotan kontrolatu izan naiz, entrevistatuak joera izaten duela, jakin nahi izateko kazetariak, ze azpimarratu nahi duen, ze akaso momentu hortan hasiko da pentsatzen, hori idatzi du, baina hori ez da nerezat garrantzitsuena. Akaso kazetariaren zaterez, baina nik hori azpimarratzeko gogoa izan duen momentu hortan, eta gero grabazioa entzuterakoan horri jaramonik ez ziete egingo. Eta pixkanaka letra txartzen joan naiz, entrevistatuak ez ezan jakin zer idazten ari nintzen. Hori medikuarenean ere, edo terapian ere gertatzen da, ez? Zuari zara zerbait kontatzen eta bapaten medikuak zerbait idazten dut, esaten duzu, ai ama, zerbait, esan dudan zerbait gaizki dago, kontu da gero medikuak ez dakiela zuri errezeta egiterakoan letra pixka txukuntzen. Eta farmazire eritxi eta farmazeutiko antxe. Hori egia da. Hemen, erradiografiari begira dagoena bezala ea argian zehar edo zerbait ikusten ote duen. Bueno, ez zain bestarako izango akaitzena. Letra larriz behintzat nahiko irakurgarria da. Letra xez ez dakit zegatzatzen den. Xez idatzi gabe urte desente da mazkita zikenik jakingo, bai. Bagizun eraitak duela 10 bat urte berrikasi zuela letra xez idazten. Bizitza osoan letra larriz idatzi zuen. Eta uste dute hasi zela unibertsitaterako aksesoko prestakuntza hori egiten, gero antropologia ikasketak egin zituen, ja ben jubilatuta, eta hori bili zen, letra xez idazten ikasten da, komeriak izaten zituen, egia esan oso graziosoa zen. Baina, inbeste urte pasa egitezuta, bai, egia esan urte pila. Ni karreran sartu nitzenen debekatu ziten irakasle batek, azterketak zuzentzea nahi banun, hasi que handiken aurre maiuskulas, da ja inertzia zitzen duten gauza da. Ez daba makala. Bueno, gaurko gaia ez da kaligrafia ez da. Ez, izan zitekeen, baina uste dut ez dela akaitzara sola alako ziegitasun morala duena kaligrafiaren inguruan hitz egiteko, ez da nire, baina tira, basoen inguruan, fauna eta floraren inguruan, akaso bai. Basoak baino aratago jungo, uste hasierako saion baten aipatu nula, edo natura eta nekazaritzan lotura taz itzein behar bat zeola, eta, goain gontan atrebitu naiz, eta animatuko naiz mundutxo ontan sartzea. Oso, da? Goain dela gutxio naiz erlezain lagun batekin, lagun erlezain batekin, eta aipatu ziten, eukizula aukera, ministerioko programa baten bidez, Espainian hegoaldera jutea, Malagara konkretuki, bertako erlezainekin ikasi eta bertako erlezainei beak zekina erakusteko. Eta galdetu nion da zemuz, asko ikasi zenun. Eta bere erantzuna izan zan, zur eta elur gelditu naiz, inguru hortan olibondoan, beha juntzan erlezainak olibondo ingurutan ibiltzen zian, eta zur eta elur gelditu zala esan ziten, behaien erle hoien inguruan zeuden olibondoak nola tratatzen zituzten. Nik erle hoien ez dien nuke jango esan ziten. Wow. Azkenen, ez dakit denak pentsat ikusi dezuen, edo pentsatzeko aukera dauko zuen bintzat, Espainia hegoaldean dauden olibadiak nolakoak dien, hau da, daude arbolak, eta lur guztia soil dago, ez dago beste landareik, eta azkenen die kilometrok eta kilometrok. Erlean osasuna, nik erletaz itzitiko zilegitasuna ez dauketela, baina erleak azkenen landareri asko behar du, landari ezberdina, dieta osasuntxu bat eukitzeko denak behar duen bezala, pixkat denetik.
Eta horrek eman ziten pentsatzeko tartea edo beta sistema horri buruz, ez da, azkenen hemen oso ohikoa dan gauz bada, pues, belardiak, loreak, landaretza anitza, eta azkenen hegoaldea oporreta jute geanen, askotan kilometrok eta kilometro. Nik uste, ja, Euskal Herri mediterranearren sartze geanen ja, klima aldatzeak batea, nekazaritza sistema de asko aldatzen dela, eta askoz kontinuo eta homogeneoagoa dela dena. Eta olibadiekin hori gertatzen da, eta azkenen argi daun gauz bada, animali bakoitzak bere ingurunea eraldatu inberdula behar bizitzeko. Ez gizakia bakarrik edo zein animalik sortzen duen impacto bada. Gertatzen da impacto hoi izan daitekela, impactoa izan daiteke gona edo txarra, baina impactoa izan daiteke neurri handigokon o neurri txikigokon. Eta gizakian problematako badala gehiagik gehala mundu hontan, eta ondorioz sortzen dituen impacto gehienak negatiboak izateaz aparte, oso handiak dira, eskala oso handien egiten dituenak, pues, hegoaldeko olibadioiek kilometrok eta kilometro karreteran jutezea, eta menditxo bat pasatzen zu, eta urrengo ikusten duzu, eta zelai bat ikusten duzu, eta dena olibondoa da, eta dena berdina, eta inungo tarteka beste arbolan bat azaltzen balin bada, pues suerte. Eta orduan horri tiraka, nahi asko gustatzen nekazaritza alternatibo sistemak aztertzea, ikastea, ez dakit, alde hortatik oso gutxi ingenieroa naiz, ingenierok esatu oso kuadratuk diala, nahi produktibidadea eta ingenieritza alde hortatik etzai bate gustatzen, eta bat baino gehiokin auki ditut ez da bai da gogorrak. Baino pixkat, gaurko hontan itzeneko nuke pixkat jendeak sonatzeko bakarrik, ez da? Nekazaritza birsortzailea, permakultura, nekazaritza ekologikoan ikuste gehiengok entzun daukiko dola, gehiengok ezautuko dola, azkenen merkatuan daun gauz bada, baina nik personalki uste deten gauz bada gaur egun nekazaritza ekologikoa batzuntzako ja iraultza handi bada, nik uste nekazaritza ekologikoataz baino aratago joan behar duen nekazaritza bat iken hasi behar dola mundotan bizitzen jarraitu nahi balin badu bintzat. Wow. Potoloa, ez da? Bai. Potoloa bai, baina... Geratu geha. Baina uste dute garapena beharko duela adierazpen honek. Bai. Azkenen, nekazaritza ekologikoan printzipiotakoa da ondorengo juzte zaien lurra okerrago ez ustea. Batzutan aipatzen da hobeto guztea, beste batzutan ez. Eta nik usteet printzipio nagusitako bat izan behar dula nekazaritzana, guain artea inbeste izurratu balin badeu, ondoren gotza juzte zaion lurroi gu jaso duna baina hobeto dotea. Eta alda, eta posible da, eta horregatik hainbat ameslarik sortu dituzte, pues, aipatu dituzena permakultura, izango litzekela, inglesetik datorren hitz bada, Australian sortu zalako, permakulture, dala kultura permanente, erderaz izango litzekena, dala kultura bat, hau da nekazaritza bat, sortzea, gizakiaren laguntzarekin, baino gizakiaren laguntzari gabede permanente izaten jarraituko. Hau da, produzio kontinuo bat gizakiaren eskuartze aldiketa txikiena izan da. Bill Mollisonek sortu zuen Australian, inguruan zegoen gizarteataz nazkatuta, eta ikusita pues, gizarteak ez zeukela zer eginik. Fiskat ikuspegi pesimista batetik sortu zuen, gero, pues, beak onartu zuen bere azkeneko urtetan sortu zuenak pesimismo hoi gutxitzezula edo positibismoa sortzeko aukera ematezula bintzat. Gero, azkeneko urteetan oso bogan daun beste nekazaritza bat, nekazaritza birsortzailea, hau mundu mailan iturri ezberdinetatik edan duten nekazarik sortu dute, eta hitzak esaten duen bezala da, guain arte izurratu deun, zapuztu deun eta galdu deun lurroi bersortzea. Erderaz regeneratiba deitze zaio, eta da, pues, lurra berriz ere bere mikrobiologiarekin eta bere aberastasun guzti horrekin martxan jartzea, ezta? Ez ulertzea bakarrik nekazaritza eta olibondon adibidera itzuliz, olibondok bakarrik,
baizik eta nekazaritza ulertuta olibondok dauzkeu, gure etekin nagusia olioa izango da, edo olibak, baino olibondotaz aparte gure inguruan beste gauz badago, eta ez dauko beste guztia hil behar guk etekin balortzeko. Eta nik uste hemen oso adibide politia dela, olibondon arira sortutako hainbat proiektu, adibidez, hainbat nekazarik bate eginda sortu dute Olivares Vivos izeneko proiektu bat, dala olibadiak berrize berpizteko nekazaritza mota bat planteatu dute, eta behaien helburu nagusia da nekazaritza sistema horietan biodibertsitatea handia otea. Eta biodibertsitate hori lortzeko lehenbiziko pausua izaten da, leno lur zoru horiek utxikiote zien, inungo landarerik gabe, eta lehenbiziko gauza egiten dutena hor, landareak landatu. Erein, 1000 koloretako landareak, eta udaberrin aukera balin bokozu olako olibadi bat ikusteko da guztiz aberatsa begientzako bakarrik, zedek azkenen leku batzutan olibondoa dezta ikusten. Ez tapatuta daulako baizik eta azpinateatzen diren loren kolore txoiek begitara tiratzen dutelako. Eta honela lortzen dute produktibitatea handi bat, azkenen natura berriz martxan jartzen da eta bere ziklok martxan jartzen die, eta beste aldetik lortzen da lurraren, eta uste beste baten aipatu genula, urataz hitzen genunen, eta uran zikloataz hitzen genunen, nola lur sano batek ur kantidade gehiago jasotzeko aukera dauken. Hitzen genuen, bai. Ur kantidade gehiago jasotzen dunez, udaran olibando hauek lehorte gutxigo jasango dute, barkatu. Eta ondorioz, produkzioa de gutxigo jetxiko da. Hemen, puntualizazio bat, azkeneko urtetan olioaren prezioa handitzean arrazoietako bat, esaten dute lehortea dala. Aztertu behar da benetan, lehorte hori klimak eragindun edo gure lur akitutan ekatuak nola jasaten duten. Azkeneko urtetan emandan produzio galera handioi faktore askona dat, ez da euri gutxi indula. Euri gutxi indu bai, baina beste faktore batzu gaude. Eta ikusten da ekologikon eta beste nekatzaritza mota batzukin dituztenak eta lurra hobeto errespetatzen. Galera hori ez dela proportzioietan eman behintzat. Proportzioietan eman. Nik uste klima aldaketan aurren erresilienteok izan nahi balin badeu, ondo berpentsatu behar den goz badala nekazaritza, eta azkenen horti jate deu, eta nekazaritza berpentsatzeakin batera, ulertu behar deu nekazaritza naturan daola, eta ez dala gu eta gure landare behar deuna eta gainontzeko guztia fuera. Eta nolabait iraultzaile edo eraldatzaile behintzat izan daitekeen nekazaritza modu hauetan entzuleak akaso pentsatuko du akaitz, tira baina ni naiz nekazaria, nik zer egin dezaket hau nolabait sustatu edo bultzatzeko. Nik uste nekazaria ez izatea kasu hontan onura handi badala, ez dauzkozulako teknika berri hauek ikasteko eta nola zure soro eta belardietan implantatu ikasteko beharrik, eta kontsumitzaile bezala daukeula botere ikiarria, azkenen guk erabakitze duelako zer, nola, zergatik, eta beste hainbat galdera erantzunez janai duen, ezta? Guk erabakitze du ze jaina didun, batzutan, gure ekonomiak batzutan ez du asko laguntzen, ze normalen produktu pixka-pixkat galestigok izan dide, ez galestigok diruan aldeti bakarri, baizik eta pentsatu behar du, beste elikagaiak askotan konbentzionalak deitzainak, merkeok diala, bizigealako beste gauz batzun galeraren ondorioz. Hau da, petroleoaren erabilera guzti horrek produzio asko merketzen du, baina petroleoaren erabilera guzti horrek iten du inguruko sistema guztia izurratu. Eta orduan, ez du pentsatu behar bagalestia da, baizik eta beste zergatik da inmerkea. Eta orduan nik uste, kontsumitzaile bezala garrantzia handia daukula, zenekazaritza proiektu, bultzatu, kontsumitu eta erosi nahi duen. Erabakitzeko. Dorre asko eraitsi ziren,
New Yorkekoak jauzi baino lehen, herri asko amildu dira. Akaitz Sarasola plazar bat, beste behin ere, ez da gitazpimarrarik geratzen, dutze zure azken hausnarketa hori nahikoa sendo eta indartsua izan dela, gaurko gure tartea amaitzeko. Horrekin gehatuko gea. Eskerrik asko eta laizter arte. Zuei. Konforme utzi dazu zure metxetan bengoz lur hartzen. Eta akaitz badoa gure estudiotik, guk oraindik tartetxo bat egingo du hemen zuekin, eta bidertzianen utzidazu kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak. Manhattan ez da berdin izanen, ez Bagdad, ez da gu ere, etenik gabeko zu ilunia, bi balak galdu izan gaitezke. Amets batentzat lurra bagara, errautxartian altxako gara. Utzi dazu babesan edik zure begitan, baimen gabe irautza egin zure begitan. Amets batentzat lurra bagara, lurra bagara. Keep Calm and Bigarren Kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren Kafea. Artea eta ekologiaren arteko besarkada. Zuekin guztiekin, simbiosia. Gaurko saioan, Lucia Esker zinemagilea eta Julio Villanueva azibilatzailea izango ditugu artean. Laburmetraiaren izenburua Uxina da, Eustarrotzen eta Ezkarotzen, eta bertan esaten zaio Uxina, elur hautsak mugitzen duen haize hori, ez? Dentiska dena gazteleraz. Ainarak bezala ez ailegatu zaizkin niri emakume hauek, baina gero ikerketa prozesua asterakoan, berehala ikusinen gerora jarri izan zaien izen bat dela, udazkenean abiatzen ziren Maulera,
Zaraitz Erronkarietara goiko emakume hauek, eta udaberrian itzultzen ziren. Baina berez, garaian, hain pobreak eta hain lanerako bidai bat izan da, eta izen arruntena zen inurria deitzea, eta asko despektiboagoak ere. Julio Villanueva, ekintzailea, hasi bilatzailea da ere. Guri batzutan eskatzen digute hegoaldean, espeziak herriberan edo erdialdean edo, beste batzutan eskatzen digute Pirenaikoak edo eskatzen digute Atlantiar aldekoak. Bistan da, kapitalismo globalak ere konturatu dela, hori ez, hortik ere etekina badula. Hau paripe hutsa da, greenwashing da, azkenian pensatzen dutelako segitzen aldutela ekoizpen eta konsumo modelo berberarekin, baina erabiliz greenwashing hau egiteko, adibidez, zuhaitza jartzea. Gaur egun edozein enpresak badu bere basotxoa, eta ordun, karbono bonoak, hor daude, tartean, eta bar. Ordun, gaur egun, Europan bada proiektu bat 1.000 milioi zugaitz landatu behar dituztela datozen urteotan, eta ordun, gerota lan handiago dugu, baina hori ere salatu behar da, pixko greenwashing dela. Entzun gai duzue Sinbiosia podcastaren kapitulu berria, Naiz irratiko webgunean eta podcast plataformetan. Gaur, maiatzak 16, bizikidetzaren mundu eguna omen da. Eta zein beharrezkoa den oraindik egun hau, izan ere lan asko dugu aurretik desberdintasunak onartzeko eta besteak entzun, ezagutu, errespetatu eta estimatzeko gaitasuna izateko. Baina badago elementu bat bizikidetzarako zeharo garrantzitsua dena eta askotan ahaztu egiten zaiguna. Elementu hori umorea da. Eta ondo daki hori Leioako udalak. Dena prest omen dago 4 egunetan zehar antzerkiz, dantzaz eta zirkuaz gozatzeko umore azokaren edizio berrian. Gaur hasiko da, edizio berriena, dagoeneko 14. edizioa, eta datozen egunetan kaleko artisten 51 konpainiaren 80 emanaldi baino gehiago izango ditugu. Eta hainbeste dira emanaldiak, hainbeste dira konpainiak, hainbeste dira estreinaldiak eta hainbeste dira hau prestatzen emandako orduak, guk Zurinoko ez elkarrezketatu nahi genuela, udaleko kultur saioko koordinatzailea jakiteko barru-barrutik nola bizitzen den horrelako tamainako eta mailako azoka bat. Egunon Zurine? Egunon, zomoduz. Oso ondo, eta zu, urduri? Guztiz, gainera niretzako lehenengo urtea da umore azoka koordinatzen, beraz guztiz. Lo egin barik, baina ilusioa eta urduritasuna, ilusioak askoz gehiago balio du. Aipatu dugu, 80 emanalditik gora, 51 konpainia, pixkat egitarauean sartu aurretik niri galdera bat etortzen zait burura eta da, zenbateko aurrerapenarekin hasten da horrelako zerbait prestatzen. Noiz hasi zineten edizio hau prestatzen? Igezko edizioa bukatu zenean. Bat bukatu, ja ezartzen dira hurrengo urterako datak, inguruan eta estatu mailan dauzen azoken datak begiratuta, danak koordinatuta egoteko, eta ja planteatzen dugu, egiten dugu valorazio bilera, zer atradan ondo, zer hobetu beharrekoa, eta jazten gara martzan urte amaieran kartelaren lehiaketa, eta hortik aurrera, doa
Gurpila badoa mugitzen. Gurpila bada mugitzen, gurpila bat baino gehiago, haze zenbat konpainia, haze festa, kanpotik, nazioartetik ikusi dugu, ez? Hainbat disiplinatakoa dela azoka hau, ala nola dantza, antzerkia, klauna, musika, performance, zirkua, txontxongioak, eta gainera badatorrela jendea Andaluziatik, Kataluniatik, Galiziatik, Murtziatik, baino baita ere Suitza, Irlanda, Belgika, Mexiko, baino zer da hau, ze montatu dezu hau, lehioa biztanlez bikoiztu egingo da. Guztiz. Ametik hurbilean dauden hotel guztiak dauzkagu beteta. Egia da, azoka honek estatu mailan esango nuke bigarrena izango litzatekela, garrantzian, ze azoka honek bi hanka ditu. Alde batetik exhibizioa bera, kaleko arte eszenikoen exhibizioa, baina bestalde bebai da sektorerako topagunea. Oda, hemen egiten dira negozioak eta hitzaldiak, eta lantzen ditugu gerora datozen erronkak. Gaur adibidez, lehenengo erronka landuko dana, izango da, ikuskizunen hizkuntzari buruz. Euskal Herrian euskaraz ekoiztu, elebidun, bakarrik gazteleraz, eta horren arira landuko da, gero daukagu topaketa internazionalak, umera soka gero eta internazionalagoa da, orduan topaketa internazionalak, beraz, bi hanka horiek lantzen ditugu, lan itzela da, baina esango nuke ez gaudela bakarrik. Leioako udala da sustatzailea, da antolatzailea, baina gure inguruan badauzkagu hainbeste instituzioaz aparte, bai Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, estatu mailan INAEM, Txepare Institutoa, baita ere Artekale, arte eszenikoen elkartea hor daude, bai aktoreak, konpainiak, programatzaileak, eta horiek egiten dute programazio paralelo guzti hori, sektorearen lanketa guzti hori. Beraz, sare polita eta sendoa daukagu, beraz, umore azokaren helburua da arte eszenikoak bizi-bizirik, kaleko arte eszenikoak bizi-bizirik daudela erakustea munduari, gure Euskal Herriko konpainiak osasun itzelean daudela, oso ekoizpen ederrak, arriskutsuak, Euskal Herrian asko eta ondo ekoizten da, gure produktua saldu nahi dugu kanpora, beraz, badago hor sare oso ona guzti hori aurrera eramateko. Aipatu dituzu Euskal Herriko konpainiak eta komentatu behar dugu, aurtengo edizioaren programazioaren ia erdia Euskal konpainiek beteko dutela eta bertan izango direla DAP dantza konpainia, Ganso Antzia, Goitibera, Ika Teatroa, Hortzmuga, Node, Lapez, Maite Guevara, Markelin, Trotamundos, asko eta asko direla. Osasuntxu dago beraz, industria. Guztiz. Honen arira, ikusi genuen bai Artekale osatzen dugunok, ikusi genuen egia dela Euskal Herrian kaleko arte eszenikoak oso osasuntzu daudela, asko eta oso ondo ekoizten dela, horregatik beste aurrera pauso bat eman dugu, aurten ere umore azokan aurkeztu dugu, Open Kale marka, eta da Euskal kaleko arte eszenikoen jaialdien marka. Egin dugu marka bat, guztion artean, marka horrek errepresentatu egingo gaitu, marka horrekin goaz, danak elkartuta, gure herrian egiten diren kaleko arte eszenikoak plazaratzeko indar gehiagorekin batuta. Herriko konpainiaren bat ere badago? Urtero, urtero gonbidatzen dugu herriko konpainia bat gurekin parte hartzera umore azokan. Aurten daukagu Mutis espazioa. Mutis espazioa da dantzarientzako espazio oso berezia eta oso interesgarria. Hauek laguntzen dizkiete bai dantza konpainiei, bai dantzariei, egoitzak lortzen, bekak egiteko lortzen, gero bebai dantza klaseak eta beraz dantzak behar duen estruktura osoa Mutisetik garatu daiteke. Eta horten,
beren gorputzen bulkadarekin datoz umore azokara, eta, espero dugu ez ziur nago jendea begi honez hartuko duela, oso ikuskizun polita egiten dutelako. Aipatu dugu, badira hainbat eta hainbat edizio dagoeneko, 14. edizio da hau, Zurine esango zenuke asko aldatu dela jaialdia sortu zenetik? Barkatu, baina moztu egin da, eta ez dutzuet entzun. Bai, komentatzen nizun, 14. edizioa, 24. markatu. 24. edizioa dela dagoeneko, eta galdetu nahi nizula, ea asko aldatu den sortu zenetik jaialdia. Bai, guztiz, nik ez dut ezagutu, baina nire aurretik egon direnekin, bilerak egiten ditugu, eta jarraipen hori ondino badaukagu, eta bai, guztiz, justo atzo gauean komentatzen genuen, lehengo edizioan zirela 18 konpainia, danak Euskal Herrikoak, bestera batera antolatuta, eta gaur goizean komentatzen genuen, txiri-txiri, zaratagin barik, lan ez dakiz lan ezan, inurrien lanatzoa eginez, umore azoka hartu du olako pisua kaleko arte eszenikoetan. Aurtengo umore azokak 15 espazio eszeniko nagusi izango ditu, 30 kokaleku eszeniko ingurutan banatuta, baina badago espazio bat zuek nabarmendu nahi izan dezuena, edo hori entzun genuen aurkezpenean behintzat, eta hori da umeen kontseiluaren parkea. Zergatik hau nabarmen edo zer du berezitasunetik honek? Hau da... maitasun handiz hartu dugun proiektua. Umore azokaren programazioa osotzeko guk eskatzen ditugu proposamenak guri bidaltzea. Eta Hortzmuga Teatroak proposamen hau egin zigunean ederra iruditu zitzaigun. Leioan badaukagu umeen kontseiluen parkea, oso parke polita da, zuhaitzez beterik umeek landatutako zuhaitzak bebai, eta bertan egingo dutena da zuzeneko musika soprano batekin eta argiztapen bereziarekin ibilbide magiko bat egingo dugu. Ikusi, argizko irudiak, laserrak, musika zuzenean gainera. Orduan, parke hori, umeen parke hori, bi gauez magia bihurtuko da. Gauza korrela, lehioak guztira 27 estreinaldi hartuko ditu, honek esan nahi du aipatu dugu da, izen handiko jaialdia dela, baino konpainiak zai egoten direla eta gordetzen dituzela sorkuntzalanak bertan estreinatzeko. Hori ere, pozteko arrazoi bat bada, ez da Zurine? Gu oso harro gaude horretaz, asko entzuten dugu, konpainiekin eta hitz egiten dugunean, esaten digute, badaukagu gauza bat, datorren umore azokarako. Eta badaude lantzen, ze umore azoka, eskaparate itzela da. Pentseu 200 da 70 profesional datozela ikuskizunak erostera, ikustera, lantzera, beraz, beraientzako, konpainientzako, oso garrantzitsua da, beraien lana hemen estrenatu, gero, bai, estatu mailako eta estatuz kanpoko programatzaileak erosteko beraien produktua. Zurine Kuesta, hemendik besarka bat bidaltzen dizugu, eta animoak, eta ea laizter lo egiteko aukera daukazun, ze bai, urduritasunak normala dira zeharo, eta gainera beharrezkoak horrelako zerbait antolatzen denean, beraz, besarka da bat, eta kalean topatuko gara. Mila esker, kaleetan ikusiko gara, eskerrik asko.
Eskerrik asko zurine kuesta gurtuko dugu, eta bagoaz azken ordukoaren bila, Egoi Belategi lankide, estudio zentraletan dugu, eta Egoi Belategi egunon. Egunon baita zuei ere, goizeko 11 baita azken ordukoak beste behin ere, Gazaldera garamatza Nakba Palestinarren hondamendiaren 76. urteurrena heldu orduko, entzun ongi, 500.000 palestinarrek ihes egin behar izan dutelako Gazako Rafa hiritik, Israelek bere erasoak gogortu ostean nazioarteko presioak gora bera. Kasu askotan 1948an errefuxiatu bilakatutako horiek egoera berbera pairatu behar izan dute beste behin ere. Exeter Unibertsitateko historialari israeldar Ilian Papek adierazi du Al Jazeeran, orain gertatzen ari diren gauza asko barkatu, 1948an gertatutakoak baino dezente okerragoak direla. The difference in the numbers of Palestinians killed, but I think the main difference is that the impulse in 1948 Ez bakarrik hildako pertsona kopuru handiagatik baizik eta orduan sarraskiak erabili zirelako jendea joan zedin konbentzitzeko, eta orain ikusten du ikerlari honek bultzada genozida bat ematen ari dela Israelen aldetik, hau da jendea hiltzea Gazan bizi diren pertsonen kopurua ahalik eta gehien murrizteko. Baina helburua lortzeko modua larriagotu du Tel Avivek esan bezala, dagoeneko gizateriaren aurka krimen larria den garbiketa etnikotik are larriagoa den genozidio ekintzetara pasatu delako modu antolatu eta sistematikoan Ilan Papek dionez. Eta bada, ikerlari israeldar antisionistak aipatu duen beste aldagai garrantzitsu bat, mendebaldeak genozidioari emandako bermea. It is impossible to say now that people cannot know what is going on when it appears on our screens, whether our small screen or... Dionez, 1948an ez zeuden gaur egun ditugun edabide eta teknologia berriak, hori dela eta gaur gaurkoz, sarraskiaren tamaina ezkutatzea ezinezkoa dela dio Papek, eta horrekare eta ilunagoa eta asaldagarriagoa barkatu egiten duela mendebaldearen isiltasuna. Hala ere, argi utzi du ikerlariak mendebaldearen erakunde eta gobernu ezari dela gizarte zibilak sarraskiaren aurrean abiatutako mobilizazioak goraipatu. Zentzu horretan guk ere gogorak ekarriko dugu. Atzoko egunez Nakbaren urteurnaren baitan, mobilizazio jendetsuak eduki genituela Euskal Herri luze zabalean. Eta azken aipamentxo honekin azkar bukatzen dugu, esatea Robert Fico, Eslovakiako lehen ministroa, larri dagoela, baina antza denez, bizirik aterako dela, hori esan dute behintzat, azken orduetan medikuek gogora ekartzea atzokoan, bat irokatu zutela Eslovakiako lehen ministroa Handlova hirian, ekitaldi baten ostean bere jarraitzaileen gana gerturatu zenean. 11 minutu, errepidetara begira esatea badirudiela, lasai ditugula errepideak, hala dio trafiko zuzendaritzak, hementxe utziko dugu beraz, berriz ere konexioa bigarren kafeari, eta gure aldetik, eguerdiko 12etan berrituko dugula informazioa, gero arte. Eskerrik asko, Egoi Belategi, eta entzun bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian, bagoaz gu poliki-poliki, Iruña ingurura, Arkakuso agurtzera. Aizue, kaso aste artean faltan bota zenuten Arkakusorekin egiten dugu noiko bisita, baina gaur osteguna izaki berreskuratu dugu ala beharrezko hitzordua gure super Iruñerekin, gure super Arkakusorekin. Arkakuso egunon, zer modu zaude? Egunon, oso pozik, baina ere oso urduri. Ui? Eta hori? Ez dakizu zergatik? Zergatik zaude? Digau zergatik. Eske zu urduri egon zaitezke... Pista, emango dizkizuet pistak. Bai, bota. Bat, da gaur gertatuko den gauza batengatik, eta bigarrena datorren astean, asteazkenean den egunarengatik. Bale, datorren asteazkena da zure urtebetetze eguna. Bai! Hombre, eta urduri zaude? Beti. Zure urtebetetzaregatik urduri? Baina, azaldu, zergatik zaude urduri? Espero dezulako sorpresaren bat? Zerbait antolatu duzulako? Zelako nire urteko egunik onena, azkenean nire urtea hasten da egun horretan. Bueno, egun horretan edo zehazki justo urrengoan, pero bai,
Agenda estreinatzen duzu? Agenda estreinatzen duzu? Ez? Ze batzuk badaude. Batzuk urte hasieran, urtarrian esaten dute, benga, nik estrenatuko dut kuadernoa edo agenda edo kaiera edo dana delakoa, urtarrian. Eta beste batzuk esaten dute, ez, nik irailean, zen eretzat urtea berez, irailean kurtsoarekin hasten da. Ui, zer da. Pentsatzen egitela. Eizu? Zer da? Nola inoiz horrela pentsatu? Eta igual agian, arkakusok egiten duena da, urte betetze egunean, orduan estrenatu agenda, hori egin daiteke baita. Eske, egia da nahiko arraroa dela nire errealitatea, ze niretzat bai pertsonalki 22an hasten da, baina Iruñean bizita eta Iruñerrian ez zita eta zita, Uztailaren 6ean 12etan ere hasten da urtea nolabait. Baina gero, sozialki orokorrean urtea hasten da urtarrilaren batean, orduan da pixkat arraroa. Baina ez dut kaierarik, agendarik estreinatzen, baina bakizu ez ere estreinatzen dudan, 22an. Spotifyko zerrenda, 26 urte nituenetik egiten dudana da zerrenda bat osatu, horrela badut, urte horretan entzun ditudan abestien rekopilatorioa, en plan, zer gustatzen zaian, zer ez? Orduan, egiten dudana da, urte batetik bestera, ikusten dut, aurreko urteko zerrendan zeintzuk diren, oraindikan, entzutea gogoko ditudanak, edo gehien entzun nahi ditudanak, edo gehiago entzun nahiko nituzkenak, eta gehitzen ditut. Eta gero, zerrenda base horretatik, joaten naiz gehitzen, kentzen. Super ideia ona iruditzen zait, ez diot inorri entzun orain arte. Zuzara, ezagutzen dudan pertsona bakarra hori egiten duena, eta oso ideia ona iruditzen zait. Izango litzateke, adibidez, ni urtarriaren 10ean jaio nintzen. Urtarriaren 10ean sortzen dut Goiuri 30, ez? Izeneko, datorren urtean. Bai, nahi duzun izena. Bai. Adinaren nahi duzuna? Bueno, nik jartzen dut, hartzen dute referentziatzat zenbakia jakiteko ze urterekin entzuten nuen musika hori. Gainera, duela gutxi gonintzen errepasatzen hasi nintzenekoak, eta eskegia da ere horrela dituzula ordenatuagoak zerrendak. Eta da oso kuriosoa. Lotxa pasatzeko ere, nik hartuko banu orain 17 urterekin entzuten nuena, eta topatuko banu olako zerrenda bat. Goiurik 17 urterekin entzuten zuen musika esango nuke. Eta ez denuke abestiren baten bat mantenduko, nik mantentzen ditute. Bai, noski, baten bat mantenduko nuke, baina... Mantendu, arkakuso, mantenduko bazenu mikrofonarekiko distantzia, izango litzateke gauza zoragarria. Saiatuko naiz. Bueno... Aizu, bale, datorren azten itzordu bat dago, baina gaur beste bat esan dorkakusok. Bai. Arratsaleko 7etan da? Bai. Aha. Hala, nik ez dakit. Pista. Bartzelonan izango da. Bartzelonan gaur arratsaldeko 7etan. Eta 22 zenbakiak halako pixua dauka azalpenean. Ere. Taylor Swift. Ez. 22 dauka pixu ikaragarria, baina 21 ere bai. Ze 2 eta 1 zenbakiek badaukate ere bere pixua hemen transizionetan. Eta transizioa da, 2tik baterako transizioa. Bai, totalmente. 2tik baterako transizioa. Bai, eta pentsa, 22 da zenbaki bat garrantzitsua. 2tik baterako transizioak pixua dauka. Eta aldiz, 20 zenbakia ez zaigu gustatzen. Baina 0-2 oso zenbaki hona litzateke. Hori da. Bale, a ber, etxoen. Kirolarekin zer ikusi dauka? Bai. Bale. A ber, hemen esaten, WhatsAppetik esaten didate, gaur Reala jokatzen duela Valentziaren kontra, hori da? Ez. Ez. Askoz garrantzua, Realak gaur Valentziaren kontra, oker espanaiz Europako pasea ere jokatzen du. Baina ez, arkakusoren giroan gehiago jokatu beharko zenuke. Bale, giro naparrean. Bai. Vale. Eta nire YouTubeko kanaleko jarraitzailea baldin bazara, spoiler hemendikan, entzuleak mesedez arpidetu nire kanalera ez galtzeko. Horren jakengo zenuke. Osasunarekin zer ikusia du. Bai, osasunako neskek lehenengo mailarako igoera jokatzen dute gaur arratsaldeko 7etan.
Eta Arkakuso doka plana bere lagun batekin partidori ikusteko gainera. Eta Realak Valentziaren kontra emakumena da baita ere? Izan daiteke. Bai, ez nago ziur, zenago hain fokus honekin, egia da badagoela erreginaren kopa. Puede ser? Baina hori da asteburuan. Bai, gaur Realak Valentziaren kontak gizonezko partidua du. Vale. Ez, azaltzagatik. Eta Realak dauka erreginaren kopa, Zaragozan jokatuko du Bartzelonaren kontra, larumat honetan. Naiz irratiak emango duzu zenean, antzi izango dira Jon Garate, Zurin Iglesias, Iker Gurrutxaga, eta bestelako kolaboratzaile. Bale, baina gu ez, ezta? Gu ez. Bale, eskerrak, nik ez dakit, corner bat zer den. Bueno, batzutan bihurriren txokoa corner bat da. Edo zoaz iskinera 5 minutu lagunik gabe pentsatzera corner bada. Bueno, bai, eta corner hitza ingelesa ulertzen dut, orduan corner badakit zer den. Vale. Esan nahi nuen nik esatari lanak egiteko futbol partida batean nahiko iskaz. Nahiko iskaz. Bai. Bueno, hori da ere depende, ze badaude perfilak, pues, aseguratu berzara bazoa zela edo badagola taldean norbaite kontrolatzen duena. Hori, baina gero daiteke norbait kontrolatzen ez duena galderak egiten. Bai, egia da. Bueno, segun. Ze, entzulea oso zalea balin bada, pentsazazun norbait eizu eta zer da jokoz kanpo eta zer da segizera igual pixkat. Hori ez, baina ni joango nitzateke jokalariei galderak egitea, adibidez, zelaira irten aurretik, ez dakit, ze erritual jarraitzen duzu. Batetikeko mutiekin topatzen bazara, esango dute, ez dakit errezatzen, ze desastren izen. Gure aita, zeruetan zarena... Bueno, erderaz gaina, Padre nuestro que estás en el cielo, oso lako mierda, bat. Bai, edo Begoñako distantzia. Markatu, Begoñako amari urtzea, ez? Hori da. Baina, bueno, dena den ez dakit oso ideia ona litzateken momentu horretan hurbiltzea. Ni kirolari izan da, ez nuke... Une horretan ez, gero, partida bukatzen denean, joan jokalarien gana, eta esan aizan, eta zelaira irten aurretik zer egiten duen? Eta, zer esaten didaten. Edo, hau gizonezko eta emakumezko galdetuko nieke, ez du kutsu sexista honek, baina galdetuko nieke, barneko arroparen marka. Zeniateatzen naiz korrika egitera, eta arazoak izaten ditut, Jesus, suktadorekin, kuleroekin, eta nola behaiek kirolari profesionala diren, galdetuko nieke, ze kaltzontzio markara biltzen duten, eta horrelako gozak. Aizu? Beraz, futbolari, kirolari buruz, berez ez. Baino? Bueno, Arkakuso eta zure plan orduan zein da? Beraz, ez du hau irratian kontatu behar antzadan, ez? Momentuz ez goiuri, lasai. Zaude deialditik kanpo, ni bezala. Ez gaude deialdian, lasai. Bueno, baina Arkakuso zuk plana daukazu gaur partidori ikusteko, eta ibili zara aste honetan kamiseta gorri baten bila. Aurreko astean. Sadarren egon nintzelako, eta orduan ez nintzen joan behar kamiseta gorririk gabe. Ez dut lortu, eta nik uste dut izango dela nire familiari, amaren familia da osasuna zalea. Ez da ulertzen zergatik ni izan naizen eta naizen atletikekoa familia horretan. Orduan nik uste dut etzaiela inportako osasunako kamiseta oparitzea. Gainera, datorren astean nire urteak izan da, baina ez dakit. Postu dira osasuna animatzera joateagatik, baina ipatu beharra daukat, aurrekoan egon zirela ere igotzeko, ere izan zela sadarren egon nintzen azkeneko aldia, ez genuen lortu, eta esan nien horren aurretik, lehenengo mailara igotzen denean osasuna, egingo naizela osasunakoa. Eta horrek esan nahi du, atea ja zabalik dagoela eta pausotxo batzuk geratzen zaizkizula. Bai, hori da, gaur, badugu, 7 zita bat, eta, Bartzelonara joatea, dago pixkat gaizki. Bihar bereziki lanera baldin bazoaz. Orduan, zer pentsatu nuen, nik zuzenekoak egiten ditudanez, guazen ikustera kuadrillan, modu batera, norgehiagoka denon artean. Orduan hori,
ikusi halko da, antza denez, Osasunaren YouTubeko kanalean, pintxatuko dugu hori, eta gero Euskal Herria Irratiak zuzenean emango du ere euskaraz kontakizuna, beraz, eurak entzuten egongo gara hor fondoan, eta gu komentatzen, ni norbait animatzen da nirekin batera sartzera, esan didate agian Ane Urkiri atxedenaldian sartuko dela, pixkat komentatzeko nola doa. Gure kirol zuzendaria, gara eta naizeko kirol zuzendaria da neurkiri, eta aizu iruñi, baina pixkat entzuleako gatxarren, guezkara oso saio kirolistikoa, baina Osasunari gaur balioko lioke berdinketak, utxutxekoak, bat-batekoak, hortik aurrera, gol bakarrarekin, partida urduria, espero da. Nola daite esango du? Bai. Bai. Joaneko partidan bat eta utxekoa lortu zuen, eta horrexek, eramango luke azkeneko finaletan hainbeste ikusi ditugun penaltietara, lehenengo luzapenera eta gero penaltietara. Beraz, honen alitzateke, bintzat, garaipenik lortu ezean enpate batekin, japatxun lehenengo mailara. Hori da. Egia da, bai entrenatzaileak eta baita jokalariak eurak berak partida irabazi zutenetik aitortu zutela ez direla konfiatuta joango gaurko norgehiagokara, ze bestela, egingo digute sufritzea, egia da Osasunaren identitatean ere sufritze hori ere badagoela, ez? Behintzat gizonezkoen taldearekin, osala emakumezkoen taldearekin ala ez izatea, baina bai, dena ematera atera behar dira, gero, bai, aipatu dituzu penaltiak, hori galdetuko diogu agian zehatzago Ane Urkiriri, gero atxaldean, ze ez nago oso ziur ea penaltiak egongo liratezken, edo ea denboraldiko klasifikazioa jarraituko litzateken. Ados. Kao, ni saskibaloikoa naiz, hori aitortu behar da. Orduan, horrelakoetan, pixkat, zaila da kompetizioa nolakoa den, pixkat, ikuskatzea, ze adibidez saskibaloian horrelakoak izaten dira 3 partidetara, eta enpatea baldin badago, batek lehenengoa irabazi besteak bigarrena egiten da, edo ezakit, edo batzutan izaten dira 5. Total, ez gaudela saskibaloian, futbolean, eta ikusiko dugu atxaldean, ea bihar, egia da, playoff baten finala dela, eta ez dela lehiaketa baten finala, eta orduan akaso sistema bestelakoa dela. Ni ere harrapatu nauzu hemen arkakuso. Egia esan, nago bat ere ziur, eta playoff batzu kontatu ditut bizitzan, baina ez daukat garbi orentxe, futbol playoff batzu kontatu izan ditut bizitzan, baina nago bat ere garbi zer gertatzen den horrelakoetan. Hori ere egin duzu? Tazita de platan, Kadizen kontatu nun Real Unionen igoera esaterako. Eta Realarena, Reala bigarren mailan egontzenean, esko jarraitu nun Reala, eta horrelako kontu bai. Egun batean arkakuso agertuko da hemen inigo, esanez, behin esataril lanak egin zituela Bratislavako tango lehiaketan. Eta egia izango da. Bueno, nik spoiler txiki baten modukoa inigo ez, baina, eta esatari moduan ez, baina bai Realak eta Atletikek kopa finala jokatu zutenean, egin genuen zuzeneko berezia hainbaten artean EITB-ren kanalean. Eta grazio egiten dio? Bai. Arkakuxo, alde edo kontra? Alde edo kontra. Aldatuko dugu guztiz gaiaz. Hori da, alde, osasunaren alde hori garbi dago, baina aurrera egingo du. Hori da, atxaldeko 7 Arkakusoren YouTubeko kanalean zuzeneko egongo da. Aldatuko dut Twitchen gatik. Gaurkoz nahi ditu alako froga batzuk egin. Baina, gaiaz aldatuta, alde edo kontra. Topatu dut, sarean, sarean arakatzen ditu dela olako albiste bitxiak, lasai, gaur ez naiz eskatologika jarriko, ez goaz egazkinean, ez da ere, momentuz. Baina, topatu ditut, bi albiste esaten duela, alde nago edo kontra. Eta pentsatzea zorrarazi didanez, ekarri nahi dut zuek ere ea ze uste duzuen, eta baita entzulek ere ea zer uste dute. Hala dio titularrak. Jatetxe batek
kobratu egiten dizu suplementu handi bat, zure aurrek zarata egiten badute. Eta esan behar dugu honen alde edo kontra? Bai. Ni kontra nago. Ni ere aurka nago. Bereziki delako, zure aurrek zarate egiten balin badute, bale? Zure senarrak egiten balin badu? Ez? Adibidez, joaten balin banaiz gaur torna batera eta telebistan futbola dago eta norbait erotuta oiuk hasten balin bada, haian horri ere desorosoa izan daiteke, eta ez soilikume baten negarra. Bai, eta punitivismo hori, termino edo logika kapitalistetan oinarritzea ere, gehiago kobratuko dizut. Ni aurka. Nire aurka, bai. Eta pentsa, ziurrenik alde egongo naiz, aurrik gabeko alojamenduak eta proposatzen direnean. Baina iruditzen zait, bi gauza desberdin direla. Baina zure aurrek jatetxe batera joan, eta zure aurrek zarate egiten dutelako hori zigortzea. Ez zait bat ere ona iruditzen, eta ez dara bat ere pedagogikoa, pentsa. Aurrak giroan nolabait ondo txertatuta baleude hauei opari bat egiten dieten jatetxe bat, igual aldekoa irudituko litzaidake, baina kontrakoa ez. Kontra. Bale, eta orain garatuko dut albistea, titularra bakarrik irakurri dut, bale? Bueno, esan duan bezala, estatu batuetako jatetxe bat da, eta $50 plusa gehitzen dio. Baina badakizue nola deitzen dio plus horri? Bota. Helduen errekargua. Zergatik? Euren ustez, helduak edo gurasoak ez dutelako guraso moduan jokatu. Iruditzen hain zarkitua logika hau? Azteko, iruditzen zait, dagoeneko 2008 urtean ulertu dugula umeak ume direla. Eta pertsona direla. Bai. Eta umeak pertsonak direla baita ere, gu ere ume izan ginela. Eta saiatzea hau solertzen dute, zer oso izan ditekeran muga batzuk egon behar dutela, eta muga horiek denok ulertu beharko genituzkela. Horrela planteatuta ez zai logikoa iruditzen. Eta kaso badiot, igual jatetxe batzuek izan behar dute, isiltasun kodigo bat, eta orduan, hor, umeek ez dute tokirik, eta beste jatetxe batera zoaz umeekin. Bueno, pues ez dakit, baina aurrek zarate egitea aurren logikaren barruan ikusten dut. Claro, eta zer da gaizki portatzea? Hori esan behar nuen, zer da gaizki portatzea, ze gero egia da, ni ere egon naizela, kontra esaten dudala orain, baina egon naizela jatetxeren batean, eta nahi gabe edo, edo, epaitu dudala gurasoren bat ikusi dudalako aurra zerbitzariaren atzetik bere lana oztopatzen, ez? Eta noizoit bentsatu dut, zerbitzaria iaia lurrera erori da, umeari delako hemen bere lokarriei tiraka edo ez dakize, eta orduan askotan pentsatu dut, eta ume honen gurasoak non daude, ni ere erori naiz, horrelako pentsamenduetan. Baina, klaro, eske zer da gaizki portatzea? Hori ulertu dezaket gaizki portatzea izan daitekela, ez? Ez neurria hartzea eta ustea zure semari edo zure alabari libreki, iaia sukalderaino sartzen, hori ez. Baina zer, buia egitea gaizki portatzea da? Negarri egitea gaizki portatzea da? Hainbeste ertz ikusten dizkiot, ez zaidala gustatzen neurri hau. Niri ere ez. Niri ez da. Beste bat daukat. Ados? Ezakit nola hasi. Isiltasun... Bai, zuek kruzeron joan zarete? Ez. Ez da nire. Ni ez da. Pentsa, kruzero batean bizitzea, bai ala ez? Ez. Nik ez dago zalantzarik ez. Ez. Baino... oso interesgarria iruditzen zait, mundua zeharkatzen ari den kruzeroaren kontu hau. Jarraitzen ari naiz, sare sozialetatik, eta txundituta nauka, ez dakit ezagutzen duzuen. Ez? Gainera ez da horren inguruan. Horrela azkar kontatuko izut. Badago, atera zuten duela gutxi, sortu zuten, mundua
guztiz, munduari buelta ematen dion kruzero bat. Eta orduan zan urte 9 hilabetekoa. 9 hilabeteko itxas bidaia zen eta oso garestia. Ze pentsa, ja kruzero baterako, astebete Mediterraneoan kruzero bat, garestia izaten da, pentsa 9 hilabete, itxasontzi batean, zenbat ordaindu behar duzun, orduan oso garestia zen. Eta jendeak erosi zituen tiketak, eta baziren, kontinente guztietatik igaroko da itxasontzia, eta ez ziren saldu kamarote guztiak, edo logela guztiak, eta orduan enpresa honek erabaki zuen egitea gero, bi kontinenteko eskaintza. Eta orduan zu zaude itxasontzian, soilik 2 hilabetez. Eta orduan, 9 hilabeteko bidaia erosi zutenak aserretu egin ziren. Normal. Ze, klaro, 9 hilabete eta gastatu ditugu, ez egizan bat 1.000 euro, eta orain aukera dago, soilik 2 kontinente egiteko, orduan, agian 2 hilabete bakarrik, nik ere hori egingo nuke. Eta orduan, hor ja aserrea zegoen. Hasi zen mundu mailako itxas buelta hau. Eta konturatu ziren, 2 hilabeterako tiketa erosi zutenak, bigarren mailako bidaiariak zirela horrelako zerbait. Ze besteak saritzeko 9 hilabeteko bidaia erosi zutenek badute horrelako BIP estatusa. Eta orduan hasi zen ja hor hemen gizartean bezala, ez klase arteko borrokak eta Titanikan bezala, eta orduan ja hor haserreak. Eta orduan badago jendea sareetan kontatzen ari dena. Gertatu da denetarik bikote bat dagoeneko dibortziatu da. Zer, oraindik handa biltza, oraindik ez dira pasa, ez dakit, hirugarren hilabetean edo horrelako zerbait daude. Bikote bat dibortziatu da, gizon bat hil egin da. Baina kausa naturalen batik. Kausa naturalak. Bi neska ziala best friends forever, aserretu egin dira, eta ogain topatu behar izan du batek, beste kamarote bat lo egiteko, ze aserre daude. Izaten ari da, reality show bat izango balitz bezala, baina bizitza erreala da eta ez dago inor grabatzen horrela, telebista katerik ez dago, baina beraiek ari dira. Guk dakigula. Hori, guk dakigula. Da pizkat zakiko ditos a bordo. Gutxi gora bera. Orduan, bale. Seguro Iñigok ez duela errapatu referentzia. Zakiko di todos a bordo ez du ezagutuko Iñigok. Zein, zaki? Zak ikodi todos a bordo. Ez, baino sonatzen dit, zerbaitek. Zegezurra. Zerbaitek sonatzen dit, zakiko dit todos a bordo. Zegezurra, geixi urtero. Ez, benetan sonatzen dit. Zer zen, pelikula edo seria? Ni idea, erreferentziak sonatzen dit, iniz, igual entzun dizu edarako. Marrazki bizidunak edo ezurra gizkoak? Ni idea. Sonatzen didala komentario horrek, baino ez komentario integratuta daukadanik. Bale, osando. Arkakuso ze kontatu nahi zen egun honekin, ba? Bueno, esan dugu, galetu dizuet. Kruzero batean bizitzea bai ala ez, demagun, pentsatu, gehitzen dut faktore bat. Baduzue dena barne, bazkaria, janari guztiak, garbitzen dizute arropa, garbitzen dizute gela, egiten dizute ohea, guzti hori. Ez ni agobiatu egingo nitzake. Iñigo? Nire agobiatu egingo nitzake. Vale, pues pentsatu ez dela irtenbide bat, ze bestela duzun beste aukera ordaintzekoa da garestiagoa. Ez dut ulertu. Vale, kontatuko dizuet. Badaude birraitona, bi aiton amona, bikote bat, daramala ja 500 egun baino gehiago kruzero horietako batean bizitzen, ze adinekoen egoitza baino merkeagoa ateratzen zaielako. Otras. 51 bidaia erreserbatu zituzten kruzero berdinean eta hortxe dabiltza. Eta 51 bidaia horiek zenbat urtetarako ematen du? Ez dakit, batek daki. Depende zenbateko iraupena, ez? Baina hori, azkenean nik aukera bezala jarri dizuet, baina egia da bi pertsona hauendako
akaso ez da hainbesteko aukera, aukeratu dute merkeago ateratzen zaielako, baina ere da errealitate bat izan daitekelako. Ere esango dut, ikusi beharko dugu zenbatekoa den kruzero hauen prezioa eta nola da, adinekoen egoitza horren prezioa. Ja, hori da. Bai, baina, bueno, nola, hipotetikoki ari garen hizketan hemen zer gustatuko litzaiguken edo zerez, nik jarraitzen dut esaten, nik ez dudala kruzero batean bizi nahi. Bai, nik erez, eta aparte kruzeroa izatea irten bidea, sistemak gure zahartzaroan gu nola zaindu dugun nun bizi nolabait konpondu edo kudeatu ezin duenean, hori ere uste dut ez dela bide bat. Baina, ulertzen dut, egongo dala jendea oso pozik biziana kruzero baten, hori ere uler dezaket. Baina ez da niretzako. Ez da niretzako inondik inorare. Eta hau esan da, Arkakuso uste dut agurtu egin bartzik dugula. Baina, bueno, Arkakuso agurtu horretik ez dakit bixi behintzat egin ote dezakegun, baina hemen badakit, engainatu garete bat daukagula agurtzeko, ez dakit nahi duzun urrengo asterako gorde edo bixi kontatu dezakegun. Ez, bixi. Ez que imaginatu, bazaudetela erosketak egiten, mitiko horrela Corte Inglés edo horrelako hoietan dituztela eskalera mekanizatuak, eta bazaudete egun bat supertxarra, eta esaten duzu, eskerrak, banoa eskailera automatikoetatik. Eta joaten zara hartzera, eta bapatean konturatzen zara badituela barandillak, ez? Non apoiatzen garen eta ematen gaituen ere, baina dira eskailera errutak. Ya está, hori da. Eske grazia itzela egin zidan. Hori alperkeriaren... Neska hau ez dago ondo. Ez hau ondo, Arkakuso. Zergatik. Okrago da irizentzarenean zu hor prez eta eskailerak kontra datoz? Bueno. Hau bintzatan neutro ez? Bueno, baina behintzat badakizu buelta eman da hor dituzula, baina hauetan joaten zara imaginatu zaudela super nekatuta edo ematen eginduzula esgintze bat. Nola igoko duzu? Gainera pixuarekin baldin bazoaz. Arkakuso, alperkeria jota, nik etxean ez daugata igo gaiurik eta pixuarekin hortzi bilten ez, gora eta bera egunero, behin baino gehiagotan. Hori osasuna da, hori gauza ona da. Eta osasunak gaur igo behar du, eskailerarik gabe, bere kabuz eta bere lanez. Eta zuk ere gauza bera egin beharko zenuke. Eta txiri buelta honekin, agurte egingo zaitugu. Iruñe, animatu asko eta horrengo astera arte. Horrengo astera arte eta atxaldeko 7 nire kanalean, espero zaituzte. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aren't you something to admire? Cause you shine on something like a mirror and I can't help but notice. Zu New Yorken egondako izango zara Goiuri? Bai noski, baita zu ere? Ni? Ez zara New Yorken egon? Behin ere, sekula. Ara? Inoiz ez? Usteron baietz? Da, nire bizitzan hotz gehien pasadudan lekua. Beste hiri bat galetu jarran izun, eta konturatzen ari niz, ez dakidera erantzuten egun nahizen edo ez. Dublinen egon al... Uste dut bai, Dublinen egon nahiz bai. Bani ez. Baina dauket beti lio bat Dublinekin? Zer lio daukazu Dublinekin? Ez dakit... Izena aztu egiten zaizu. Ez, bidaiaren oroitzapen oso eskaxak ditutzela. Nean egon nintzen eta nahiko azkarra izan zen bidaia. Eta orduan ez daukatola erreferentziarik. Bueno, zu Dublinen egon zara ni ez, ni New Yorken egon naiz eta zu ez. Beraz, guretzat oso aproposa New Yorken eta Dublinen jarri duten proiektu berria. Entzun duzu? Zerbait, baina oso zeharka. Bai, ez dakizu zertan The Portal. Ispilu bat bezala da. Bai, kontua da, bueno,
berez ideia zoragarria zen. The Portal izeneko proiektu bat, bazen horrela kontinenteen arteko harremanak estutzeko modu bat, leiho bat Atlantikoaren beste aldera, teknologia gizartearen eskuetan jarrita, harremanak sortzeko. Baina, tira, ez da horrelaxe izan. A ber, zer da The Portal? The Portal dira bi pantaila XXL, tamainakoak, horrela zuzenean, simultaneoki, beste aldean gertatzen dena transmititzen dutenak, ez? Orduan, zu New Yorken zaude, eta Dublinen dagoen jendearekin hitz egin dezakezu, edo ikus zaitzakete behintzat, ze pantaiak daude, bi hirietan, eta berez, horretarako da, ez? Elkartzeko. Ideia, krisona. Eta berez, hasieran nahiko ondo joan zen, jendeak erabili zuen The Portal hau, keinu politak ederrak egiteko, batzuk dantzan aritu ziren, beste batzuk jendea elkar ezagutzen, badakizu zer egon zen? Ezkontzeko eskaera bat, baita ere. New Yorken bizi den neska bat, eta Dublinen bizi den mutil bat, eta aprobetxatu zuten The Portal hau, batak besteari ezkontzeko eskaera hori egiteko. Beraz, hasieran oso ondo, oso polik. Baina eske ezin digute bakarrik utzi, inigo. Ezin ditu gauza honak eduki. Ja, segituan gainbehera hasi zen, proiektuaren gainbehera hasi zen, eta nola, Dublinen adibidez, jendea hasi zen mugikorretan Iraiak 11ko dorre bikien atentatuen irudiak bilatzen eta pantailan erakusten. Eta orduan New Yorken zegoen jendeak hori ikusten zuen. Eta noski, New Yorken bizi den jendearentzat mingarria da oraindik atentatu horien oroitzapena, eta beraz, zalantzak sortu ziren, ze erabilera, etzen guztiz egokia. Looking right at the other half of me, the vacancy that's set in my heart is a space, and now you're home. You show me how to fight for now. You show me, baby. I tell you, baby, and it was easy coming back into you once I figured it out. 5.100 kilometroko distantzia hori gainditzeko ideiarekin sortu zen proiektu hau, jarri zituzten bi pantaiak, bi leku oso esanguratsuetan, New Yorken Broadway eta 5. etorbideko bide gurutzean, eta Dublinekoa North Earl Street eta O'Connell Streeten arteko bide gurutzean jarri zituzten, beraz, jende asko eta asko gertatu zen. Eta ze gertatu da? Horrelako egun horitako batean, neska bat gerturatu zela, New Yorken, eta kamiseta altxatu zuela, eta titiak erakutsi zituela. Dublinen zagoen jendeari titiak erakutsi zizkion. Eta Dublinen batek mugikorra atera zuen, noski. Oesteko pelikuletan pistolero batek arma ateratzen donaino azkarrago. Bai, eta grabatu zuten noski, eta New Yorken baita neska atzetik ere grabatu zuten, ez dira titiak ikusten, baina atzetik bai nola kamiseta altxatzen duen eta titiak erakusten diten, eta erabaki dute itxi egingo dutela. Bueno, egingo dutela ez, itxi dute dagoeneko. The Portal ez existitzen. Pantaiakan daude oraindik, baina hasiak jarri dituzte inguruan, eta hemen kontinenteen arteko harremanak estutzeko ametsak porrot egin du inigo. Bi titiengatik? Bueno, berez gauza gehiagorengatik. Vale. Titiena izan daia, azkeneko, nola esaten da, lagotak ekolmo del baso. Ustet hori izan dela, aurretik, aurrekariak ere, denetarik gertatu da, baino bai, titiengatik, bai, izan dezakegu, bi titiengatik. Tristea da gero. Now you're the inspiration of this precious song, and I just wanna see your face light up since you put me on.
So now I say goodbye to the Goizeko 11:39 minutu, segituan izango dugu gurekin, Iker Gurrutxaga lankidea musika bulegoak sarien arira aritu behar dugu berarekin, eta baita Ane Legarreta orkestra zuzendaria ere. Esas proiektuaren kide da, esas proiektuaren buru diren emakume horietako bat, eta emakumezkoaren presentzia eta sustapena dute helburu, orain dela 3 urte osatu zuten elkartea, musika klasikoa bezalako, giro zarkitu xamar edo non emakumearen presentziak baditu nolako estigmak, alako eraldaketa iraulketa sortu nahian, eta tira, publikoaren sari eskuratu dute, musika bulegoaren sari horietan, eta bertan, Janus Lester aritu zen jotzen, sari mordo eraman zituzen hainbat artistek, eta parranda pixka bat ere ontzera jakin dugu, beraz, txaiatuko gara, xetasun horiek guztiak zuekin biltzen urrengo 20 minutuetan. my reflection in everything I do. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Su argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Su argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan senti nahi dut kantu haua bestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan beldur nire hauziek, bosorik jana. Tira, esan da bezala, urtero bezala, musika bulegoa 2024 sariek, 11 musika taldek eta artistak azken urtean egindako lana saritu dute. Iruñeko zentral aretoan egindako sari banaketan, 100 profesional, sektoreko eragile eta erakundeetako ordezkariren aurrean, eta bertan izan dira, besteak beste, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako jarduneko kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Irene Larraza, Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria, edota Maider Belok, Iruñeko udaleko kultur zinegotzia, esan da bezala, besteak beste. Euskal Herriko musika bulegoak, euskal musikaren sektoreko eragileak biltzen dituen elkarteak, gure musikaren panoramako azken urteko proiektu esanguratsuenak, saritu ditu berriro eta guk hauen inguruan hitz egin nahi dizuegu. Guztira 11 sari banatu dira, hortxe epaimai profesional batek 8 sare eman ditu, Etxepare Euskal Institutuak bat, EHMB-ko zuzendaritza batzordeak ematen duen orezko saria, eta aurtengo edizioaren berritasuna publikoaren saria izan da. Tartean, basoan Bilbao Sinfonieta, Ibilbedi, Izaro, Janus Lester, Rudiger, Zetak eta Maite Arroeta Jauregi eta Arantzazu Kaiejak osatutako
irati filmaren soinu banda izan dira, eta bestalde, Euskal Barroken zenbelek Etxepareren saria jaso du, eta Euskal musika nazioartekotzek egindako lan hori nolabait azpimarratu nahi izan dute, Gor Diskak taldeak orezko saria jaso du, azken urte hauetan egindako, edo urte luzetan egindako ibilbide eta ekarpenagatik, eta esas elkarteak publikoaren saria jaso du. Hauxe izan da urtengo nobedadea, eta minutu gutxitan bertako kide denan Legarretarekin ere aritzeko aukera izango dugu. Baina hemen Janus Lesterren musikak pizten digun giro eta abiadura honetan, agurtu behar dugu, aspaldi bigarren kafea gurekin hartu gabe dagoen gizona, eta irrati hontan aski ezaguna duzuen ahotsa ere. Iker Gurrutxaga Zubimendi, eguerdion eta ongi etorri bigarren kafera. Eguerdion, zer moduz? Gu ondo eta zu etxeko saloian ederki. Etxeko saloia, joder. Noiz gonbidatzen ozun, piano hori jotzera, ez da? piano hori jotzera, Iker. Aurrekoan bideo dei batean, beste pertsona batek erabili zuen, Ikerren etxea. Saloi berbera duka. Eta pentsatu nuen, Ikerrek okupak dauzka etxe barruan. Izan daiteke. Niri telatu azpian ez da barrapteko etxek, nik uste dut baietz, batzuetan baietz. Alan esan behar nuena da, barkatu, Baziru diela goiuri bilizela atzo musika bulego sarietan momentu batez, ni sartu nahi zenean. Gaixo nago. Gaixo nago. Eta gure lankide Mai Gorostiaga are gaixoago jartuta dago, orduan, gaur eguna pixkat gora pilatu zaigu, baina hemen txegabiltza. Eta goiuriren lagun Izarok ere esan zuen, gaixo ibili direla Kolombian, esan zuen, gaur hitzak kontrolatu ditzaket, esfinterra ez dakit, esan zuen. Ui! Horrela bota zuen publikoan, Esplizitoa, zen naturala, Hau ez zer izan atzetik kontatutako, hau da publikoan kontatutekoa. Bai, gauzak horrela kontatu behar dira. Seitasunetan sartu gabe, gero ja, fina da. Itza kontrola ditzaket esfinterra ez, fina da. Arkakusok emango lizkiuke xehetasunak, horren ondorioen xehetasunak emango lizkiuke, eta hori ez du guen gustuko. A ber, txatean diote, haupa Iker, zer moduz ahotsa? Bueno, hobeto xerago, ze atzo, errekuperatu nuen zerbait, astelenen ez dukan ahotxik, aste artea justuan, gaur hobeto, behintzat jario pixka bat dut. Ez dakit hori onerako edo txarrerako den, batzontzako onerako izango da, beste batzontzako akaso ez, baina jario gehiagoarekin banago. Entzulea kokatu behar du, segundu bat Iker, entzulea kokatu behar du, entzulea izango, ze pasatzen da Ikerren etxeko saloiarekin. Bueno, Iker bideo diez ikusten ari gara, gure streamingan ere ikus dezakete, hainbat entzulek, eta streaming erraminta honek ematen du aukera pixkat zure etxea tuneatzeko. Hori da. Eta Ikerrek aukeratu du, Steinway Gran Cola bat, tximinia bat, larru txurizko sofa bat, eta horrelako saloi elegante bat. Eta inoiz pasa zaigu beste norbaitek aukera berbera egitea, eta horregatik pentsatu izan dugu, Ikerren etxean daude, baino ez. Hala ere, hau lehenengo erabili zuena Iker Gurrutxaga da, eta Iker Gurrutxagaren saloitzat hartuko du hemendik aurrera. Begira. Bueno, eskoa mugitzen denean kenduta, hor pixka bat, hor jazta dozat ikusten da. Iker, atzo parranda egon zen, Janus Lesterren kontzertuak nolabait pistoletazo eman zion gau luze xamar bati? Ez. Hortan, esango dut, Espainiarrak irabazi egiten gaituzte. Esan dut, Espainiarrak... gehiago egon zela, esan nahi duzu. Hori da. Espainiarrak eta bertaratu ziren euskaldunak ere bai, Euskaldun desberdinak ere bertaratu zirela ara, ez dut esango izenik, ez dut esango zen de parrandoratu zein ez, baina gehiago luzatu zen. Hemen kontzertu eta etxera gehienek, kontzertu aurretik ere bai, bestera batera delako egia da, gala bera ere lehenago da, zazpiterrietan da, han minsarietan koktela da lehen da bizetak ero gala, eta aurtengo gala gainera gala eseria zen, eta jaten edanak mairak hartze zizkitzuten, whisky botila bat zegoen bai bakoitzan, imaginatu zer atera daiteken hortik. Baina musika bulegoa sarietan, bestera batera kokteltxo bat hartu, eseri. Patxarana zegoen atzo? Patxaranik ez duen ikusi. Ez dakit inork eskatuko zuen, eskatu ezkero aterako zute ziurrenik, ze lako pultsera bat jarri ziguten, ez da dila musika deten. Diote, atzo hiriburuan zinetelako, Naparro. Bai. Ez da dila musiketen izeneko, leloarekin egin zuten, atzokoa. Eta, girona zegoen. Nik uste dut hori dela, garantitxona, girona, elkarrekin
hizketan egiteko tartea egon zen, eta aldarrikapen batzuk ere egon ziren, esaterako Gordiskoetxeko gaipatu dituzue, Goñi anaiak, Marinok, bere hitzartzean bukaeran, esan zuen, eta hiu bat ere egin nahi dut, eta esate zuen Ibaitik itsasora Palestina gora, ez? Palestinaren aldeko mezu bat bota zuen, bakarra izan zen, horrelako aldarrikapen Egunero egin daitezke Palestinaren aldako aldarriak, baina atzo Nakbaren egun horretan bereziki, ez da? Eta besteak, sektoreari begire egindakoak, Maite Arreta Jauregik aprobetxatu zuen, ez? Esateko, musikarien prekaritatea salatzeko, Jose Irazokik aretoen egoera nola dagoen, esan zuen, ez? Oso baina dena makrora bideratzen ari garela dirudi, ez? Makroaren, zera horri, edo ibilbediko ametsarangurenek esan zuen, musikariak mitifikatzen gaituzue askotan, eta honen atzetik, ez dago doain berezirik askotan, lana dago, ez? Hori aipatu zen, gero, esan duzu ez, Bilbao Sinfonikako zerak, kideak, Iker Sánchez Silvak, esan zuen, sariak, nola baitere sektore horri ahotsa ematen ziola, egon ziren olako aldarrikapen txikiak, baina orokorrean barrura begirakoak, ez beste sektoreari edo zeratuta. Eta, esango dut, Marino Goñik ia orokortasunean, ez zuen euskaraz egin, eta Felix Buffek kenduta, gainerakoek hitzartzek euskaraz egin zituztela. Eta nik uste dut hori ere, zerbeten adierazle, dela, eta hori eskertzen da. Nik uste dut olako sariketa batean eskertzen dela. Elebitara egin zezaketen, baina euskaraz egin zuten, naturaltasun osoz, eta etzen horrelako zerarik egon, etzen inor asaldatu. Ez hori ere, aldarrikapenak aipatu dituzu, eta ia aldarrikapen batetik edo aldarrikapen batean sortutako elkarte batek ere, sari berezia jaso zuen atzo, 3 urte pasatxo dira, Somos Esas edo Esas elkartea sortu zenetik, batez ere bere astapenetan musika klasikoaren erreferente emakumezkoak nolabait sortzaile eta artistak ikustarazten eta ezagutzera ematen igaro dituzte urte hauek, baina proiektu ugarirekin ere ibilidea lanean eta atzo Polikoaren saria eskuratu zuten, pozarren zebiltzan, eta gaur haietako batekin aritzeko aukera izango dugu, Ane Legarreta telefonaren bestaldean dugulako. Ane, egunon eta ongi etorri Bigarren kafera. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Lehenengo galdera, barkaia zu, baina galdetu behar dizu atzo parranda egontzen ala etzen egon, Ane? Zareko batzukan galdituz ere, iruñan bertan, aukera izan zutelako bertan lo egiteko, baina ni gauek bueltatu nintzen etzera, berandu, baina parranda gabe. Oso pozik, baina... parranda ez, baina ospatzeko aukera izan genuen, eta asko gainera, hori bai. Ospatzeko arrazoiak ere baziren, nolabait Publikoaren sari honek, Ane, ez dakit, proiektua bera saritzeaz gain, proiektua bera ezagutarazten duelako, eta proiektua gero eta ezagunagoa ere badela azpimarratzen duelako, ez da erresa, esas bezalako elkarte batek Publikoaren sari bat eskuratzea horrelako musika sari batzutan, eta hori lortu zenuten, eta uste dut horrek ere ematen diola, ez, sariari alako azpimarra edo garrantzia berezia. Esan duzun bezala ez da erresa, ez genuen espero, baina oso sari berezia da, ez? Azkenean sarea ez dugulako momentu honetan esazen bestaldean lanean gauden pertsonak, esaz danak gara, ez? Eta azkenean sarea sortu dugu alde batetik emakume musikari profesionalei ikusgarritasuna emateko musika klasikoaren sektorean, baina azkenean sareak horren beste hain ondo hartu da ekintza hau Euskal Herri mailan, azkenean sare bateragarri honek ez bakarrik musika klasikoko sektoreko emakumeak biltzen dituela, ez? Azkenean esaz emakume sortzaile eta artisten sarea da. Eta, sareak irau dezan, beste espezialitate artistikoekin elkarlanean gabiltza, ez? Sektorea ikustarazeko lan baldintza duinak defendatzeko eta profesionaltasunaren alde lan egiteko. Orduan Publikoaren saria jasotze horrek asko postu gaitu, oso eskertua gaude,
lan egin dugu, ere, boska horien bila, baina, bai, ikusgarritasun handia eman dio sareari, agian musika bulegoari esker, gure kabuz helduko ez ginen ikusle horietara gerturatu garelako, eta esan dudana, oso pozik, eta oso eskertuta. Zuk esan duzu ez, musika klasikotik aratago, eta esango nuke musikatik aratago momentu askotan ere bai, ez? Egin dituzu hainbat sorkuntza ere pixkat, disiplina anitzekoak, nun poesiak, nun dantzak, nun bestelako esparruek ere toki hartzen duten, eta nun musika klasikoaren, ez, abizen horrek, pixkat lausotzen duen esasen jatorria, ez? 3 urte pasa dira, eta esango nuke, erabat eraldatzen edo moldatzen ari zaretela, beti ere emakumezko sortzaileen bultzada hori albo batera utzi gabe, ezta? Bai, lan hildo desberdinak ditugu, sarearen barruan, alde batetik hezkuntzarekin oso konprometituta gaude, kolektibo desberdinekin egiten dugu lan, bizi baldintza zailagoak dituzten horiei gerturatzen diegu musika, gero gure sello editorial propioa sortu dugu baita ere, azkenean urtero estreinatzen dugu emakume konpositoren obrak, eta hori guztiak batzeko eta biltzeko eta eskuragarri izateko, eta behar edo nahi dituen arenduzko jartzeko gure editoriala sortu dugu, eta egia da, hildo artistiko horretatik edo musikarekin zehazki lotuta dagoen alde horretatik, musika klasikoa zaratago egiten dugu, azkenean uste dugu hori dela, publiko desberdinei heltzeko modurik azkarrena eta fideltasun hori lortzeko modua, Bilborroken egin genuen ziklo bat orain dela gutxi, musika klasikoa eta rocka fusionatzeko proiektu batekin, eta egia zen, inoiz helduko ez ginatiken ikusle asko etorri zirela horri esker. Eta orain eskuartean ditugun proiektuen artean, alde batetik egia da, emakumez osatutako orkestra oso baten proiektu hori baino gehiagotan, taularatzea lortu dugula, baina oso munstroa eta orkestra bat. Orduan ez da erreza, taularatzea orduan ganberako talde desberdinak ditugu, Euskal Herriko emakume musikari sortuta, baina eskuartean daukagun orain proiekturik berritzaileena edo, musika elektroniko eta musika klasikoaren fusionatzearen arteko proiektu bat da. Diska bat grabatzen ari gara, laster argi ikusiko duen diska edo EP txiki bat, eta horretarako Bartzelonako produktore eta DJ batekin eta txelista batekin ari gara danean, perfila oso ondo bilatu denuen, musika klasikoan formakuntza duen emakume bat, baina liberean beste musika estilo batetik datorren pertsona bat, eta lortu dugu, argitaratzen denean, hori entzuten duenak esango du, gu oso pozik gaude egiten ari garenarekin, eta hori uste dugu dela apur bat modua, multidisciplinar edo disiplina anitzekin elkarlanean egotea, eta musika estilo desberdinekin lanean jarraitzea. Ane Legarreta, izango dugu lasaiago aritzeko aukera, proiektu guztiak gurean kontatzeko, askotan aipatu zaituztegu, askotan aipatu zaitugu ere, egia da emakumezko erreferenten bila eta orkesta zuzendarien bila, hemen bigarren kafean zuri izena baino gehiagotan azpimarratu bar izan dugula, beraz, ea hartzen dugun itzordua hemen zuzenean eta aurrez aurre kafetxo bat hartu, eta eskuartean dituzuen proiektu hauen guztien xehetasunak behar bezala azaltzeko. Nahi duzuen edarte, placer bat, eskerrik asko tartenegatik. Eskerrik asko, Ane Legarreta, esas proiektuko buru eta kideetakoa izan dugu, eta Iker Gurrutxaga hortxe dugularik, azken minutu hauek, Iker nolabait, laburpena edo atzoko sarien ondorio nagusia nolabait azpimarratzeko. Nik uste atzokoan musika nafarrak izan zuela presentzia nabarmena, eta hori, ez dakit, gaizki pentsatzera eraman dezake baten bat, baina ez dut uste. Ez dela horrela, ze atzo nafarra maratu zirelako sariak esaten dut ez. Baina nik uste dut batetik hori dagoela, azkenek urtetan esan desan gabiltza, nafarra musika indartsu dabilela, eta hori argi ikusi zen. Eta gero bestetik, nik atzo ez nekien, atzo itxuitxuan joan nintzen sari banaketara, baina baneukan argi bat eramango zuena saria Enrique Solinis izango zela, ze urtero musika klasikoari egiten dion ekarpen horretan, ez kasu honetan Euskal Barroken ensemblearekin, izan ziteken beste proiekturen batekin, baina ia urtero sariren bat eskuratzen du, eta hori ere hortzegoela. Horrek esan nahi du, Enrique Solinis bezalako izenak ez direnak hain mainstreamak, ez direnak hain ospetsuak
jendarte zabalarentzat. Horrelako sariketek ematen diotela bide, bere sariak eskuratzeko, eta bestea, nabarmentzeko askar, musika klasikoaren beste aldeera batean, soinu bandetan, Maite Arrotajeruek eta Arantzazu Kallejak irazitako sari hori, ez? Zinemagintzako musikari ere, norabait ere, egin zitzaiola gorazarre. Enrique Solini zen proiektu Euskal Barroken zenbel, ostiral honetan Tolosan zuzenean El Amor Brujo lanarekin entzuteko aukera izango da, norbait gogoz geratu baldin bada, edo ezagutzeko gogoz baldin badao, eta guk Iker Gurrutxaga agurtu behar dugu, Iker, lasaiago erarituko gara etorkizunean, baina saio agurtu beharrean gaude. Mila esker eta laizeratik. Eskerrik asko zuei, aio! Eta gu bagoaz, azken segundoak Goiuri Zeizarandia bihar arte, entzuleo kamarrak eta bostean hementsi izango gara, zaindu asko, eta izan zintzoak. Aio! Keep calm and bigarren kafea.